Eta parrokia hori nola sortu zen, Gotzaiak idatzi zion probintzialari eskutiz bat izanez, nahizko zuela gu jesuitak parrokin bat irikitzean. Eta orduan probintzialak erantzun zion Gotzaiari baietz onartzen zuela, eta momentuz aukeratzen zuela Miguel Etxeberria hara bialtzeko. Baina gure goera, gure preparazioa ez zala hortarako eta horregatik ondorrean beste bat prestatzen eukiko zuela eta handik gutxira jungo zala destinauta. Nik eskutitz hori ez duen ezagutzen. Eta destinua handik urte betera, destinua altzara. Onartu duen destinua altzara. Eta geroztik, eskutitz hori nire eskuetan erori izan da, irakurtzen, bai, hori momentuz jungo da, baina bat daukat preparatzen, eta nire artean handatutia, orduan nire intzan hori preparatzen ari zara, eta niri ezer ez esan, batak izuen nola gezurtzuak esaten diran Gotzai tartean da nagusi, goiko nagusien tartean ere bai.